Vale, dana egokitua eta ondo prestatua egongo bali bazen minus bali hori etan existituko. Beti esaten dut desgaitasuna daukadala. Desgaitasuna daukat, izan ere, ba, zuek oinez joaten zarete, eta nik ez, eta hori ezin dut oinez joan, orduan desgaitasuna daukat. Igual, azkoan hitzai ematen diogu garantzia, ba, gero ez ditugu lekuak egokitzen aukiakin juteko, oan da, como, nebazu deitu jazu puto minus balido, baina zure tabanako eskaloiak kendu. Kontuan hartzen dugu, baz, nola esaten ditugun gauzak, baina gero, bizimoduan, ez dugu hainbeste garantzirik ematen inklusioren alde edo zein oztopoak aurkitzen ditugun egunero. Eta orduan zer, zergatik erabiliko dugu aniztasun funtzionala eta gero ba, eskaloiak aurkitzea tabarna batean, edo hori da, posturio, ez da. Nera bezaroa pizkat zaila da, guztiontzat. Eta ba, nire kasuan ba, zailago bat zen. Nik ezin nintzen joan bizkoteka batera, ba, irakurtzen nuen. Eta listo. Zuk ezin baduzu gauza bat egin, ba, beste bat egingo duzu. Ezin un futbolea jolaztu, ezin un zuetetan igo, baina ba, irudimena erabiltzen lagundu ziaten. Igual nire izte bak esaten zin, zu pentsatu ipuin bat, historio bat edo hola, dago ingo dugu bideoan grabatu laburmetrai bat edo. Berez, enaiz hain ez gaitua sentitzen. Ba, bestean begietan ikusten dezunean beldu hori edo dago, guah, olakoa naiz. Hori eragiten lehen nik ezen da jau izan. Daka laguntzaile bat, eta baina ez daka laguntzaile hori egunero. Orduan, gustatuko litzaiak aukera eukitzea, egunero nobait eukitzeko hori, eta gero hola alko nukene etxetik atera, beste noa egitea hori independizatzeko. Badakat gogoa hori probatzeko. Nik, bueno, oraingoz ba, bizi naiz gurasoen etxean, eta, bueno, ez naiz independentea, ez diruaren aldetik, ez desgaitasunaren aldetik. Ba, gustatuko litzaidake, ba, etxe batean bakarrik bizitzea, ez, klaro, laguntzaile batekin, ordu batzuk, hor laguntzeko, ez da. Baina bizitza independentea da, nik uste dut, bentsan nire lakuan, ilmuga dela, ez da? Laguntzaia ekin nagoenean, ene sentitzen ez gaitua. Digo, ze guai, dana egin dezaket. Ba, laguntza bat izan adula bide independiente, lan batan dute laguntza hori izateko, baina balintza da independizatzea o independizatzeko asmoa izatea, ze amakin bizi balin batzea ja iruditzen zaie, ja zainduta zauela. Zeratik zaindu bat ez zure amak. Zure amaia egin du amek egiten dutena. Da gure gurasoak badakate eskubidea o ez euki beharko lukete eskubidea behin bizitza egiteko. Lanbide bat aurkitzeko, ba, zer, lan enkarrizketara joaten bagara, ba, gurpildun aurki batekin, ba, bueno, a ber, ba, aurkezpanan, aurkezpen handiena. Aktore munduan gehiago ibilen naizela eta bai zaila da, ze ez daude personajeak nire egoera fizikoarekin. Nik apoiatzen ez personaje minus gehiago. Orain dela gutxi, pertsona batek esan zidan,
Zer, zu eguneko zentroa joaten zara, ez da? Eta, pentsatunen, eguneko zentroa... Eguneko zentroa zuera amona jungo da. Bizitza normala daukat. Goizean, ateratzen banaiz etxetik, jendeak, ezaten ze, paseatzera zoaz, ez da? Etortzen naiz, dakit, ikastaro bat egitera. Ne. Paseatzera, beti paseatzera da. Ne. Ez behin imaginatzen nik ikasketak deskatenik unibertsiadean ikasi horren da, como zebait, kontrastan edan, ua, agaitu egiten dira, edo seksualitatean gaia. Iruditzen zaio, minuz baina bali bat kasu, eta kasula bizitza seksuala. Ez du ezik existitzen, ez da? Informazio hori emateakoan da, como, toma. Jakintza zu. Que follo más que tú, igual. Jolazten ere bai provokazio horrekin. Hori polita da. Te bidez, toples egitea. Jendeak, harritzen da. Pero como bega, erakutsi ditut nire iteteak bakarrek, zuek... Ixintzako. Bai. A ber, nahi gabe, humorea egiten dut nire arazoekin. Ezke bestela, jendeak oso serioa hartzen ditu nire oztopak. Serioak dira, Serioak dira, nola ez? Baina ezke hain serioak eta hain tristeak, jo. Ezke latxagoa izango da, igoeraz. Zerberetz, minuz balia dakau, jendi, oza, gizarteak kontrolatu gai hori erabaki du. Gu gala ez gaituak, da igual ez gagu. No, gu gala, bago putz ez berdin badakau. Ba, berez, dana egokitua eta ondo prestatua, egun gobalin bazen, minuz balia hori, ez zan ez, zikztituko.